Nire euskarazko hitz gustukoena koilu da, hemen Mungian asko esaten den hitz bat delako eta nire herria ekartzen didalako burura. Barkatu hitza aukeratu dugu bere esanahia oso polita delako. Bere esanahia grina egin ostean eskatzen duzulako hitza da. Musutruk porque es a cambio de un beso. Gure hitzak familia eta lagunak dira. Zergatik? Ze familia eta lagun gabe euskera ezin da komunikatu. Ba, nire hitzik gustukoena itzal da, nire katuaren izena delako eta tezetaren soinua gustatzen zaidalako. Gure hitz hoberena da trikimailua. Eta gaztelaniaz esan nahi du truquito. Eta nire euskarazko hitz gogokoena pilota da. Nire kirol guztietan pilota bat erabiltzen dudalako. Nik aukeratu dudan hitza ametsak da. Ametsak direlako ilusioak. Ametsak eduki behar ditugulako aurrera eramateko. Eta oso polita iruditzen zait. Gure hitz gogokoena izarra da. Zergatik? Oso politak direlako. Eta zerua argitzen dutelako. Gure euskarazko hitz gogokoena olgou da. Guri gustatzen daku olgeu hitza, ekartzen doskuleko burure gure herriko nagusizek haur txikiekaz jolastuten parketan. 1, 2, 3, Arraun! 1, 2, 3, Arraun! Denok batera egiten dugulako. 1, 2, 3, Arraun! 1, 2, 3, Arraun! Gure hitz gogokoena maitasuna da. Zergatik? Gure familiarekin eta gure lagunekin sentitzen duguna delako. Aukeratu izan dugun hitza? Bai da. Adostasunarengatik. Niretzat, azken bolada honetan, hauxe da gehien gustatzen zaidana, bizitza. Bizitza, ni bizi naizelako, gauza asko bizitzen naizelako, eta bizitza etorriko delako. Beraz, musu handi bat, hizkuntza, euskaraldia eta gora euskadi.